Olentzero, olentzero, gaur bera. Aldaketa eman da Olentzeroen izaeran eta baita ere bere itxuran, ez? 70. hamarkadetan sortzen zaigun olentzero, ez? Olentzero bat zikina da ona, aurpegia beltztuta ikatzangatik, gehiegi jaten du, gehiegi edaten du, zikina doa, arropa zarrekin, zarpaila da, arlote moduko bada, eta, por supuesto, pipa erratzen du. Ez da personaje simpatiko bat, ez da lagunkoia. Da basoan bizi den norbait, eta da pertsonai bat beldurra ematen duena. Eramaten zuten hemen gainean herriko jendeak, gero jasotzen da, joaten da, eta gauean gertzen dena beste asunto bat da. Ja oso arraroa da olentzero bat errepresentatzea aurpegi zikinarekin, gehiegi jatearena, gehiegi edatearena, gehiegi erretzearena ja bihurtzen da eredu negatibo bat bezala, gehienetan errepresentazioa jarraitzen du izaten baserriko arropa horiek, baina egia da arropa horiek ja direla garbiak, ez dira zarrak, ez dago hautsita, umeak maite dituzte. Egun on, zen eskamutil kuadrilla. Da personai bat ez ditu egin dena, Mari Domingi ez da personai bat, ez dauka olentzerok daukan aberastazun guzti hori, baizik eta da izen bat agertzen dena Gabon kanta batean. Exitoko gauza bat izan da, eta gaur egun edozein ume, Euskal Herriko umerik galdetzen badiozu, segurazki olentzero identifikatzen du Mari Domingiren presentziarekin, ez? Zenbait pertsonek daukaten deserosotasun horretan bi aspektu daude. Bat, esango nuke puristak, ez? Zatutera zer da pertsonaje berri hau. Beste alde batetik ere bai, Mari Domingik dauka intentzio on bat, eta da nolabait emakumezkoen protagonismo hori gauzatzea, nolabait gabonetako personaje gehiena beti gizonezkoa dira, eta hor sartzen da figura femenino bat. Problema da, hemen daukagu gizon eta emakume bat, dago azken finean osagarri bezala, baina personaje zentralarena dela olentzeroan. Menpekoa, edo esango genuke jerarkian argi dago nor dagon bestearen gainetik. Dirudi Gabonen inguruan sortu den personajen arteko konvergentzia hornek jarraituko dula, eta geroz eta antzekotasun gehiago edukiko dutela pertsonaje guztiak. Personajeak berak bere jatorrizko esentzia horretaz edo erazten edo nolabait galtzen joango direla.